Da badau tipo bat, musikarize, gaur 85 urte beteko zan dauen, 1941 jaizo zan, ustailak 16 baten, Kingston irian, Jamaikan. Ska, rocksteady eta reggae musikaren lehenengoko izar handienetarikua izan zan. Bob Marleyek munduen zehar fama handize topazauen. Bai bera esan zen bertan Jamaikan lehenengoko izar handizenetarikue. Eta Jamaikako musika nazioartean ezagutxera lagundu eban. Beran abestirik ospetsuenak Israelites. Munduko hainbat herrialdeko zerrendatan arrakastatan be entzun zan. Eta Jamaikako artista batek nazioartean lortutako lehenengoko arrakasta handinetariko bihurtu zan bera, Desmond Dekker jauna. Beran kantatan pobreziari buruz, eguneroko bizimoduari buruz eta gizarteko desberdintasunei buruz berba hitzen dau. Esan du moduen Bob Marley munduen zabaldu zan, bai Desmond Dekker esan zan atiek zabaldu zauena. Aurgetxik ska eta reggae musikaren historian ezinbesteko erreferente bihurtu zan. Eta gaur ramen itxukirratiko omenaldi txiki honetan hau aukeratu dut, Desmond Dekker jauna. Bueno, da betikule zingu errepaso txiki bet beran kanta batxuri. Lehenengoko aukeratu dutena 1978ko Israelites kantie da. Israelites, aurdue. Get up in the morning slaving for bread, sir. Beran kantarik ospetsunetarikue da. Mouth can't be fed. Eta nazioarteko arrakastarik handizena esan zan. Me Israelites. Egunero lan gogorra itzen dauen pobreziatik urteten ezin dauen egoera batez kontaten dozkoamen Desmond Dekkerrek. Diru faltie, nekie eta Jamaikako klase apalen bizimoduaz berba itzen dau. Erlijioari eta Rastafari kulturari lotutako erreferentzizekaz batera. Britania handiko zerrendetan lehenengoko postura heldu zan eta Amerikako estatu batuetan lehenengoko 10 postutara bebai. Eta horreri esker, Jamaikako musikiek nazioarteko merkatuan izandako lehenengoko arrakasta handienetarikue bihurtu zan. Bau da Desmond Dekkerren Israelites edo Israelites.
Bueno, bauz orain bigarren kanta bategaz, oingutan gaur gure omenaldi txiki honetan Desmond de Kerregaz. Kanta hau aukeratu dena 007, agente sekretua edo Santi Town da. Kanta honek Jamaikako auzo pobre eta baztertuetako root boy gazteen kultura erakusten dozku. Lapurrek, tiroketak, istiluek eta aukera faltak agertzen dira beran letratan. James Bonden 007 irudia erabilitze kalien gogor eta arriskutsu agertu gura eban gazteak irudikatzen dauz. Dekerren arabera, ikasleen manifestazio baten sortutako istiluek inspiratu eban eta kanta hau funtsezko izan zan ska eta rocksteady musikea Jamaikatik kanpo ezagututeko. Bauri da Desmond Deckerren eta And the Acesen 007 edo 007 Santi Town. Urrengoko kantan agertuten askuna It Mek edo A It Mek 1979 da. Baguz beragaz. Izenburue Jamaikako patoiz edo patuaz izkeratik dator. Eta horregaitzik edo auri gertatuten da kaso askotan, edo auri gudau esan. Horregaitzik edo auri dalata. Itxekoen ondorizue jasoten dogunien, erabilten dan esan molde baten antxera. Dekerren aizpagaztiena, horra dut esan dan, beti biurrikerizetan edo okasinte modure, berak inspire eutxon berari. Eta pazintxize galdu denzun momentuen esaten dan zeuzel moduen, itmek edo itamek.
eta beran erritmuek Jamaikako hizkera oso kanta berezi bat bihurtu zauen. Eta Britainia handiko 10 arrakastatsuenan artien be zabaldu zan, heldu zan kanta hau. Hori da Itmek edo Aitmek. Bueno, borein baguz gure omenaldi txiki honetan, askaningoko kantigaz. Kaso honetan, zelan ez, aukera dutu otena, da ubarik, entzunbarik ezin esan dugun homenaje txiki hau egin Desmond Deckerreri. You can get it if you really want. Jimmy Cliffek idatzi zauen kanta baten Desmond Deckerrena bertsio ezaguna zan. Der Harder They Come pelikulan agertuten zan da. Iraunkortasunari eta norbere buruaren sinesteari buruzko mesue dauko. Benetan zeu zer guzunin lortu, saiatu inbizara. Borrokatu eta ez amore eman. Itxaropenaren eta gainditzaren errezerki bihurtu zan eta Deckerren interpretazio britaniar handiko zerrendetan bigarren postura heldu zan. Kanta honen erakusten dozkuna musikiek be arazo sozialak zalantzaz gain entzule injarra eta adorea emoteko balizo zauela. You'll succeed at last. Don't you know it? Listen, Rome was not built in a day. Opposition will come your way, but the hotter the battle you see, the sweeter the victory. You can get it if you really want. You can get it if you really want. You can get it if you really want. But you must try, try and try. You'll succeed at last.